Hemen pantailaren bestaldean Irati Agirre Azkoenaga daukagu. Kaixo Irati, ze moduz? Kaixo, Txabi, oso ondo. Zu? Ondo. Orain dela gutxi hitz egin genuen faktorian ez, baina Urduñan Aialdeakintzen faktoriak antolatuta taularatu zenuten noiz txeko die euria egiteari antzeslana, eta orain denbora erlatiboki gutxian beste bat plazaratzera, ez? Zatozte. Izaten ari dira, imaginatzen dut, hilabete eta aste nahiko itentzoak hauek, ez, zuentzat? Bai, egia esan, bai. Alde batetik, bai, noiz utziko die euria egiteari ikuskizunaren, kale ikuskizunaren, pixka horri segida ematen, eta gero beste alde batetik, maiatzaren 7an estrenatu genuen Ibanka antzeslanaren. Ez kasu honetan, aretoetan egiteko antzeslana da, bakarrizketa bat, eta, Pizti Faktoria ideien laborategiaren beste esperimentu bat izango nuke, ez? Oso pozik gaude, berez lan honek Donostiako Poltsiko Antzerki Jaialdiaren azken edizioa irabazi zuelako, 2021 eman ziguten horren berri, 2021 urte amaieran, eta gero hor, irabazleari bekamuduko bat ematen zaio, ez da, antzeslana prestatzeko, hau da, ideia aurkeztu duzu, eta gero antzeslana prestatzeko. Orduan, prestaketa horietan ibili ginen 2022ko hasieran, ez da, lehenengo 6ko honetan, eta maiatzean estrenatu genuen Donostian bertan, 4 emanaldi egin ditugu Donostiako auzo desberdinetan, eta oso pozik gaude, igande honetan Laudiora, Iaraldea Ekintzen Faktoriara joateko aukera izango dugulako. Sinopsian azaldu egiten da, aipatu duzu ez, bakarrizketa bat dela, eta Ibankaren historia kontatzen du, bere ahotik, ekialdetik datorren inmigrante ziro baten historia, baina erabiltzen da nolabait historia hori edo gaur egungo Euskal Herrian pilpilan daudenen bat gai edo jorratzeko, ez? Bai, hori da. Ibanka esan duzu bezala, ekialdetik datorren migrantea da, eta bere bitartez, edo, berak horlako atzera begirako bat egingo die ikusleei, eta bere historiaren bitartez, esango genuke bere narrazio horren bitartez, ezagutuko ditugu Euskal Herrian bizi duen errealitatea nolai markatzen dituen egoerak, ez? Horregaitik, esan duzu bezala, agertzen dira bertan matxismoa, genero indarkeria, bestelako gaiak, baina baita ere, gentrifikazioa, ez da, gero eta gehiago gertatzen ari dena gure hirietan, zenbait auzorekin, ordua, behin interesik gabeko auzo horiek orain, enpresarientzat edo bertan inbertitu dezaketen pertsonentzat interesatzen du, bertako alde egin behar dute, ez? Orduan, horren inguruan ere komentatzen dira hainbat gain, zaintzaren gaia ere mai gaineratzen da nolabait, baina horiek danak, Ibankaren errelato horren barruan. Beraz, da nahiko errelato personala, bera kontatzen duena, baina aldi berean, zuk esan bezala, eskeran Euskal Herrian pilpilean dauden arazo gaia direnez, nolabait universalizatu egiten dituna baita ere, kontakizun horrek gai, hainbat gai. Eta, aipatu duzu ezberdintasuna dagoela ez, edo izutziko diuria egiteari ekin alderatuta, lehenak antzerki bat zelako eta hau gehiago delako aretoi begira, baina mantentzen duzue estilo bat, ez? Nolabait, hiru sortzaileen edo hiru sorkuntzaren musika, narrazioa eta, ez? Eta antzerkia, hoien nasketa bat egiten jarraitzen duzue, kaskoak erabilita, narraziorako, musikarako. Imaginatzen dut, ez dakit den nolabait jada Pizti Faktoria ideien laborategiaren estilo propioa markatzen ari den horren garapen bat, ikusiko dena. Bai, nik uste duzuk esan bezala, badagoela jarraitutasun bat, ez da, obretan, naiz eta euskarri desberdinetan montatu eta euskarri desberdinetan plazaratu, hau da, kalean edo aretoetan, badago lerro komun bat, ez da? Eta hori da batez ere espazio poetiko eta sentsorialak sortzaren nahia. Hau da, aurrekoan noiz utziko euria egiteari inguruan komentatzen genituen bat gauza, esaten genuen
nahiz eta historia bat kontatu, eta historia besta distopikoa zena, behar da zaila ulertzeko momentu batzuetan, zaila esan nahi dut, ulertzeko, gure helburua ere etzalako zerbait ulertaraztea oso argi eta oso garbi, ez da, baizik eta zerbait sentiaraztea ikusleentzako espazio bat sortzea behar bada arrazionaletik baino emozionaletik edo sentsorialetik zukana gehiago. Naiz eta jakina beti diskurso bat izan oinarrian, ez da? Gidoilariak Mikel Aionek ere horri garrantzia handia ematen diolako, ez gauzak sortzea besterik gabe ariketa estetikoa bezala, ariketa estetikoa hor dago, baina ariketa estetikoa nolabait oinarri du diskurso bat. Orduan kasu honetan ere, baliatze ditugu kaskoak adibidez, aurikularrak, histori bat kontatzeko, modu sensorial batean, aurikularra izatena da, nolabait isolatu ez, inguruan duzun espazio eta soinuetatik, eta besteak enfokatu, kasu honetan musikak, efektuek, eta baita ere oholtza gainean dagoen aktoreak bere mugimenduen bitartez kontatzen dizun horna. Beraz, hor badago jarraitasun bat, azkenean lerro desberdinak erabiltza ditugula historia bat kontatzeko. Momentu batean egon zaitezke engantzatuago musikara, eta musika kontatzen duena, musika zerbait kontatzen du bere kabuz, egon zaitezke engantzatuta ahotsera, ahotsak testu bat du oinarri, eta beste zerbait kontatzena, edo aktoreak momentu horretan bere gorputzarekin eta bere mugimenduekin eskaintzen dizun horretara, egon zaitezke baita ere engantzatuta edo horri adi, ezta? Momentu batzuetan naiz eta ez ulertu edo ez jarraitu hainbeste ahotsak esate dizuna, azkenean darako monologo bat eta denbora guztien ari delako berbetan, desengantzatzen zara, baina beste elementu bat daukazu historia jarraitu alizateko edo zuk historia zure modura osatu alizateko. Eta hori bada adibidez beste espektakuloetan, beste ikuskizunetan ere erabili den lerro bat, ezta? Hau da, erabiltzea, esango duka, elementu desberdinak historia bat kontatzeko. Elementuk ez dute errepikatzen kontatzen ari garen hori, bakoitzak bere lenguaia erabiliz aportazio bat edo ekarpen bat egiten dio historiari, ez? Orduan ikusten dut, alde horretatik Ibankak ere baduela asko hortik historia kontatzen da, elementu desberdinak uztartuz eta euskarri desberdinak uztartuz. Eta aipatu duzu aste eta hilabete nahiko biziak izan dituzuela, eta imaginatzen dut ere izango dituzuela aurretik, ez? Okerez banago beste obra bat edo beste proiektu batzutan ere murgilduta zaudete eta horrekin egon dira albisteak orain dela gutxi. Bai, horrela da, eskerrik asko gai hori ateratzearen, izan ere, oso pozik gaude, Karrikan izeneko kale ikuskizunetarako beka irabazi dugulako, edo, berri hori eman ziguten maiatzean, eta horrek esan nahi du, datorren urtean, 2023ko maiatzakaina bitartean, Euskal Herrian dauden kale ikuskizunetako jaialdi desberdinetan obra bat estrenatzeko aukera izango dugula. Umore azoka ospatu zen duela pare bat aste Leioan, Bizkaiko herrian, eta bertan aurkeztu genuen ofizialki, Karrikaneko kideak egon ziren bertan baita ere, eta beste programatzaile batzuk, eta zuk esan bezala, euritanta bat gehiago deitzen den antzeslan hau aurkeztu genuen, umore azokan, Leioako umore azokan estrenatuko datorren urtean, baina baita ere Bilboko kalealdian, Gasteizko kaldearte jaialdian, Ansoaineko kaleko antzerki jaialdi batean, eta Hendaiako kale antzerki batean. Eta kasu honetan, toki desberdinetan egiteko azten, ez da gainera, kale ikuskizun bat, gu planteatu genuena izan zen, ikuskizuna bera sortzeko bertako personen laguntza izango genuela. Hau da, mediazio lan bat egingo dugula ikuskizuna sortu baino lehen, eta hortik jasoko ditugula baita ere, kalea bizi duten personen, edo kale horietan eta auzo horietan bizi diren personen bizipenak eta ikuspegiak, eta hori ere segituko dela txertatzen gure antzeslanean, ez? Modu honetan ere, pixkat aurre egin nahi diogu momentu honetan artestenikoen publikoarekin oro har dagoen arazo bati dela, ez da, jendari asko gustatzen zaigula antzerke ikusten joatea. Eta behar bada uste dugu, modu honetan komunitate bat sortzeko aukera izango dugula, auzokideekin horrekin, eta horrek ere errestuko duela, antzerkia joateko nahi edo gogo hori, ez da, beste toki batzuetara joan ordez edo joan aurretik. Horrekin garatu egiten gara, imaginatzen dut orduan
hurrengo hilabetetan eta ere izango dugula proiektu horren edo agian bidean sortu daitezken beste proiektuen berri. Momentuz, geratu egiten gara igande honetako zitarekin, Faktorian 7:00 Ibanka antzeslana. Bertan ikusiko gara, eta bitartean eskerrik asko eta galderei erantzuteagatik eta bueno, animo, ez dakiten seguri daukazuen pendiente hortik, edo jaso hasten zuzenean bertara, edo... Bueno, momentu zuzen inongo gara, ze aurrekoan ukin genuen beste antzeslan bat ere, eta orduan, nahiko freskoa daukagu momentuz, eta hala ere urduriz, hori zuzendaria eta gidoilaria Mikel Aionda, eta bere herrian antzestuko dugu, Laudion, beraz horrek beti eragiten du nolabaiteko urduritasuna edo etxean antzesteak beti eragiten duen pixka bat, ez da izan, espektatiba horiek kumplitu edo bete nahi izate horrek. Baina gogotsu joango gara igandean Faktoriara. Oso ondo, bertan ikusiko gara, eskerrik asko, Irati, galderei erantzuteagatik. Eskerrik asko zeuri, bai.